Deustuko Unibertsitatearen, Euskal Gaien Institutuaren eta Deusto Forum Gipuzkoaren izenean. Pozik hartzen zaituztegu gure artean, batu gaituena pozgarria da eta. Ekitaldi garrantzitsua da gaurkoa, bai parte hartzaileek sobran orain arte erakutsi duten mailagatik, eta gaur ere seguraski erakutsiko dutenagatik. Eskerrik asko, Irene, Miren, Itxaso, Arantxa eta Juan Luis, eta bai ekitaldiaren gai eta helburuengatik ere. Ekitaldia bide urratzailea dela esatera ere ausartuko ginateke, hori esateko ausardia bagenu. Izan ere, emakumeen euskara batua, izenburu gutxienez harrigarria jarri behar zaio, bada mahai inguru bati. Eta harridurak harridura, halaxe egin zuen Euskal Gaien Institutuak, eta halaxe onartu zuen institutuarekin lankidetzan aritu den Deusto Forum Gipuzkoak. Egoki baino egokiagoa ikusi baitzuen emakumeak leman izeneko zikloan, emakumeen euskara batua ekitaldiak ere lekua izatea. Eta halaxe onartu zuten, era berean, hemen diren parte hartzaileek. Proposamena entzun orduko. Eskerrak eman beharrean gea, berriz, urrats edo urratu edo verbalizatu gabeko bide honi heltzeagatik. Untzia itsas zabalean alde batera eta bertzera errazki lemaz itzultzen eta gobernatzen dela idatzi zuen Axularrek. Bistan da, emakumeok badugula aski zeregin lemak geureganatzeko, eta arian arian, eta ez justu errazki, gisa bateko eta besteko ontziak gobernatzen edo gobernatzen saiatzeko. Emakumeak leman zikloko lehen gonbidatu Katherine Schweitzerrek ederki erakutsi digu kirolaren ontziko lema bereganatzeak zenbat ahalegin, zenbaterainoko indarra eskatu zion. Etsi gabe, aurrera eginez, lortu zuen Schweitzerrek berarentzat eta emakumeontzat kirolaren zati bat behintzat noka hastea. Gaurko gonbidatuek ere erakutsiko digute emakumeek nola parte hartu zuten euskara batua sortzen, indartzen, zabaltzen, Euskaltzaindia 1978an Arantzazun elkartu zenetik honantz. Nolabait esatearren, euskara batuaren lemaz osorik jabetu ez badira ere, ez bagera ere, gutxienez lemarien lemakide izaten nola aritu eta ari dien. Baina hori emakumeek berek azalduko digute, bideratzaile, koordinatzaile lana eman diogun Juan Luis Zabala idazleak akuilatuta. Aurkezpen hau bukatzeko, bukatu nahi genuke, lehenik eta behin eskerrak emanez, parte hartzaileei, bistan da, unibertsitateko agintariei, herri ordezkariei, hona etorri zeaten guztiei, eta streaming bidez Bilboko kampusian eta hor hodeia nonbait, hor gurekin zaudeten guztioi. Gonbite ere egin nahi dizuegu, emakumeak leman zikloan izango den hurrengo ekitaldirako. Topada honek badu euskara batuaren sorreraren 50. urteurrenaren ondoan beste kokalekurik. Deustuko Unibertsitatean ere, Donostiako kampus honetan ere, Euskaraldia gogotik ari duta. Lehengo ostiral 23tik hona, Euskaraldiak iraun bitartean, egunero Euskaraldi hitzeko letra eta kontzeptu bana lantzen dihardugu. E erabilera, U ulertzea, S sormena, K komunitatea, A ahalegina. Gaurko egunari L letra suertatu zaio. Eta lorpena kontzeptua. Nahita ere, ez genuen gaurko ekitaldirako kontzeptu egokiagorik topatuko. Aurkezpena bukatzeko, Euskaraldiko lorpenari eskainitako bertsoa irakurriko dizuet, Hain zuzen ere, eta ondoren Juan Luis Zabalari emango diot hitza. Euskalki eta batua, mintzo entzumenak, dantzatuz interneten, plazetan barrena. Aurretik bada, baina, aipatu behar dena. Atzean egon arren, funtsezkoa dena. Lorpen egiazkoa, lorpen handiena, lehengo eta oraingo lema dutenena, oraingo eta biharko emakumeena. Toni, zuria da hitza. Bueno, egun on, hasteko, egun on, eta eskerrik asko, hau antolatzeagatik eta hona etortzeagatik. Hasteko aurkezpen txiki bana egingo diet, hemen dauzkagun parte hartzaileei. Wikipedia begiratu gabeko bat bateko edo, bueno, nire oroitzapenetan oinarrituaz, gehien bat kazetari moduan, Laurak ezagutzeko aukera izan dut. Bueno, Mirenen kasuan gutxiago, Miren kasuan beste era batera. Miren irakasle izan nuen hemen, EUTG-n, orain dela urte batzuk, esan dezagun. Eta, gaur hitz egingo dugun gai honi buruz, euskara batuari buruz, nire kasuan oso importantea izan da, ze ni etorri nintzen Azkoititik, alfabetatu gabe hona filologia ikastera, eta neurri batean zorionez azkoitiar bakarra nintzenez, hasi nintzen batuaren munduan sartzen oso modu naturalean, eta hor hiru gidari gogoratzen ditut, batua modu natural horretan sartu zigutenak, eskolaren, bueno, beren irakasleen lanarekin, Felipe Iurramendi, Patxi Altuna eta Miren Azkarate. Gehiago ere baziren, baina, bueno, batuaren naturaltasun hori gaur egun aipagai izango dugun hori, ez? Batua ez dala plastikozkoa, hiru irakasle horiekin lehenengo egunetik ikusi genuen, eta hiru irakasle horien, eredu nagusia esango nuke Koldo Mitxelena izan zala, pentsatzen hasita. Eta, bueno, hori, batuaren, nere batuarekiko harreman horretan, Miren, gakoa izan zen, ezta. Arantxa berriz, nahiz eta aspaldi hasi ni egunkarian lanean, kulturaren munduan, ez dakit, behar bada urte asko zitulako libururik argitaratu gabe, edo behar bada harrapatu nindulako ni urte horietan eszedentzian, oso berandura arte ez nion elkarrizketarik egin, ez nuen ezagutu aurrez aurre, baina, bueno, azken urtetan bi elkarrizketa egin nizkion oso gogoan dauzkadanak, bata haurtzaroari buruz hemen, Ametzagainan, eta, bueno, kontatu zizkidan hori bere txikitako oroitzapenak, hemen ingurukoak. Jaio Txominen jaio zan, justu ni bizi naizen, ni orain bizi naizen etxetik oso gertu, gero jakin genuenez. Eta gero bere etxean ere egin nion elkarrizketa, eta bere bonsaiak ere erakutsi zizkidan, eta, bueno, beste alderdi hori ere ezagutu nuen, ezta. Bueno, ez dut esan, baina zergatik Panpox idatzi zuenetik, gure literaturaren aitzindari nagusietako bat da, eta, bueno, hori Wikipedian badago eta ikusiko duzu. Itxarori buruz zer esan, egunkarian eta berrian, izan da, ez dakit, makulo ezinbestekoa, behar genituen kolaborazioetarako, ez naiz gogoratzen inoiz ezezkorik eman digunik, eta beti gainera baiezkoak ziren umorez eta bizipozez emanak. Eta gainera, gero eta gutxiago, baina, bazun beste balio erantsi bat, eta zan bestaldeko izatearena eta emakume izatearena, ez? Hori, orain begiratuta egunkariaren hasierara, egunkaria eta orain berria inertzia hutsez Gipuzkoa zentrista da, nahiz da saiatu ez izaten, eta, Itxaro, bueno, beti izan da, muga gainditzeko, elementu ezinbesteko bat, o, zera bat. Gainera Itxaro, nahi bada, baxenabartarra da jaiotzez, lapurtarra da bizilekuz, eta zubereraz ere badaki, beraz, bueno, perfektoa da. Eta esan bezala, bueno, beti bere jarrera, Zerbait eskatu diegunean Berriatik edo egunkariatik, ba, eskergarria izan da. Irene berriz, ba, lankide izan dut urte askotan, esker txarreko lan batean esango nuke, zuzentzailearena. Eta, bueno, ba, mende honetako, pentsa, da mende honetako euskarazko, osea, euskarazko egunkari bakarrak mende honetan eta mende aurrera badoa, izan duen zuzentzaile taldearen zuzendaria mendearen hasieratik, ez? Euskaltzain urgazle da orain egin berria eta meritu handia du. Eta esan bezala, ba, erredakzio barruan ez da, esan dezagun, esker oneko lana, baina Irenek beti oso modu serioan eta sinistuta egin du, eta, bueno, oso atzera begiratuta oso eskertzekoa da zuzentzaileen lana, ez? Behar bada, zuzentzen dizutenean ez dezu, ez zea konturatzen, baina denborarekin ikusten duzu eta ikasten duzu ze balio duen lan horrek, ez? Bueno, eta aurkezpen txiki horren ondoren, gonbidatzen zaituztet, ez badituzue ondo ezagutzen, ba, Wikipedian eta liburuetan eta bai, baduzue beraien berri. Eta hasteko galdetuko nizueke zuei, ja, ba, hori, euskara batuarekin zuen harremana noiz, lehenengo harremana noiz izan zen, nola gogoratzen duzuen. Igual zu hasita, Arantxa, ba, harreman hori besteena baino lehenagokoa izango zelako, seguru asko, ez? Bueno, ni egun on da eskerrik asko eskainitako arretagatik. Ni familia euskaldun batean sortua naiz, orduan euskaldun zaharra naiz. Baina ikasketa guztiak gazteleraz egin ditut. Eta ni alfabetatu nintzen gipuzkoeraz. Donostiko udalak zeukan eskola batean, Maria Dolores Agirrek zuzentzen zuena, Garoa eta Kresala irakurtzen alfabetatu ginen gu. Eta gero, 79an, sartu nintzanean, jarri nintzanean harremanetan Ibon Sarasola, Ramos Saizarbitoria, Gabriel Aresti eta horiekin, horiek ordurako egina zuten batuaren hautua. Nik ez nion nere buruari horrelakorik planteatu, baina ulertu nuen berehala arrazoi zutela. Baturik gabe ez genukela izango unibertsitaterik, ez hedabiderik, ez literaturarik, ez ezer. Orduan, hor jarri nintzen ni harremanetan, baina beti beraien atzetik. Nik esan nien, 70ean, esan nien, zuek agindu eta nik bete. Eta geroztikan, ia 50 urtetan, hola mantentzen naiz. Nik ez daukat hizkuntzari buruzko hausnarketa unibertsitariorik, maila emango lukeenik, hemengo eskola batean, eta ez dut izan nahi ere. Mantendu nahi izan dut hizkuntza freskoago, hausnarketa gutxiagorekin. Orduan, nere merito bakarra da ulertzea, haiek arrazoi zutela, eta oso zaila eta oso itxusia izan baldin bazan ere hurrengo 12 urteetako borroka, izan zala euskaldunon labelarekin, amorru izugarria batzu bestien kontra, en fin, gero ezagutzen ditugun gauza horiekin. Haiek arrazoi zuten, eta nere merito bakarra da, 20 gutxi urte nitula, adinkidea, pentsatzea, hauek arrazoi dute, eta arrazoi dutenez, hauekin bat egiten dut, eta ez nekina orduan, hori gero bizitzak irakatsi zian, holako pausoak emateak bere prezioa duela. Ez nekin zenbatetan ordaindu beharko nuen. Hala ere, garesti ordainduta, iruditzen zait, hartu nuela parte abentura polit batean. Euskarari, eta honekin bukatzen dut, mende askotan gertatu zaion gauzarik hoberena euskeraren batasuna da. Eta hasieratik hor egotea, bestik ez bada ere bigarren mailan, en fin, gauza atsegina da niretzat. Zuk Itxaro, Olagarretik, Bai, ni ere, Arantxa bezala, eta behar bada hemen beste zenbait bezala, familia euskaradun batetik, ateratzen naiz. Baserritarrak, nola erran, arketipiko, familia arketipala. Bera, gero, 6 urtetaik eta 12 urte arte galdu nuen, eskolara joan, eta galdu nuen. Eta hasi nintzen euskara berriz ikasten, 12 urte alde hortan, eta hasi nintzen herria irakurriz. Herria irakurriz, eta beraz, iparraldeko euskal mota ikasten ari nintzen. Geroago ikasi nuen euskara hori, herrian irakurtzen nuena, jadanik iparraldeko batu bat zela, bazuen 100 urte erabiltzen zela, hegoaldean ez dakit, baina iparraldean izan dira beti astekariak euskara hutsean, hori 19. mende bukaeratik, eta orduan jadanik, orduko euskaltzaleek bazakiten behar zela, guzientzat ulergarria zitekeen euskara mota bat. Xiberotarrek bistan dena beren, nola erran, euskara moldea txikitzen zuten konstanten, eta horiek xiberotarrez hizkiatzen zuten euskalduna astekarian edo herrian. Eta ni hortik heldu niz, erran behar dut euskara ikasi dudala molde salbai batean, hau da, ez niz pasatu ez ikastolatik, ez gau eskoletarik, hartu ditut orduan ziren gramatikak, hau da Lafitena, hiztegia, haize garbiak atera zuena, Maisa Minaberrik praktikoki egin zuena, eta berantago Txillardegiren gramatikarekin eta hola baliabideekin brikolatu dut ene euskara. Eta behar bada hori nabaritzen da idazten ditudan tekstuetan, halako brikolare bat, kolaje bat bezala, kolaje hobe da, brikolaje baino. Uste dut hobeki onartua dela mundu kultuan. Kolaje euskara kolatu bat, hala, alde guztietarik, eta gero, Manex Erdozenzi Etxart poetari esker hasi nintzen, hegoaldek mugaz oraindiko euskarari hurbiltzen, zenta harek pasatu zizkidan Arestiren lehen liburuak. Eta Lur argitaletxean plazaratuak ziren lehen liburuak, eta horiekin hasi nintzen, hemengo euskara mota ezagutzen, eta gero hasi nintzen argian, zeruko argian idazten, eta hara, hori 80ko hamarkadak zeruko argian idazten harrapatu ninduen. Eta orduan ere halako kolase bat egiten nuen. Eta ez ginuen oraindik batua deitzen iparraldean hori. Guretzat zen gehiago hegoaldeko euskara. Eta uste dut luzaz, hala gelditzen dela. Gero xeago uste dut badirela galdeak eta nik hortan utziko dut mementoko. Miren, zuk, Nik etxean euskeraz ikasi nuen, Karmele Esnalen ikastolara joan nintzen, 5 urtetik 8 urte arte, gero Mojetara, eta hor euskerarik ez zegoen, baina etxean euskeraz egiten genuen. Eta gure kasuan familia osoa Bergarakoa izatean, etxean, Bergarako, ez dakit, euskalkia tokikoa, hitz egiten zen. Ama poliki moldatzen zan, hemen inguruko euskeran, aita eta izeba bat ere ez, eta osaba erdibidean. Orduan niretzat hasieratik normala zan etxean modu batera hitz egitea, familiakin baserrira joaten ginenean edo herrira joaten ginenean modu batera hitz egitea, eta eskolako lagunekin eta beste modu batera hitz egitea. Eta horrek horrela iraun zuen etxe honetara 72an, filologia ikastera etorri nintzen arte. Eta nik ere hemen Patxi Altunarekin topo egin nuen, eta Patxi Altuna ordurako, kanpaina bete-betean ari zen, aditzaren paradigmak eta batasunaren inguruan zeuden, oraindik gomendio edo erabaki apur haiek barreiatu nahian, eta taldetxo bat etortzen ginen goizeko 8:30etan uste dut, berak aparte ematen zituen eskolak doain, ez genuen horregatik ezer pagatzen, eta hor hasi nintzen, aditzen zorioneko paradigmak eta beste hainbat, gauza, ikusten. Eta aldi berean, etxean betidanik hartzen zelako zeruko argia, oso kontziente nintzen ordurako, euskara batuaren inguruan nolako eztabaidak, zeuden. Patxi Altunak 72an argitaratu zuen Mitxelenaren idazlan hautatuak, beraz horiek ere berehala iritsi zitzaizkidan, esku artera. Orduan, oso modu esango nuke ni ere oso modu naturalean sartu nintzala batuaren munduan. Egia da eskolak hemen gaztelania ziren, Klasean oso giro euskalduna genuen, garai hartan 2 urte izaten ziran komunes deitzen zirenak, gero historia edo psikologia edo kazetaritza edo egin nahi zuten guztiek, egiten genituenak, eta orduan, promozio berekoa gera, Ramon Etxezarreta, Koldo Izagirre, eta beste hainbat. Oso giro euskalduna zegoen, klasean. Oso modu naturalean, sartu nintzen batuaren, bide horretatik. Zuk, Irene? Etxean euskalduna gara, baina, nik irakaskuntza ibilbide guztia erderaz egin nuen. Hasi monjekin lehenengo, eta bukatu etxe hontan bertan historia ikasi nuenean. Garai hartan euskal filologia bakarrik erakusten zan euskeraz hemen etxe honetan bertan. Niretzako orain, bidali zenizkigutenean zeak, galderak eta pentsatu nun, joño, ni, pentsatu behar izan dut, ez naiz konturatu nola iritsi nintzan ni batura. Horrek pentsarazten dit oso modu naturala izan zala niretzako. Erderaz ikasita ere, Hernaniko institutura iritsi nintzanean monjetatik institutura, hor kulturzaletu egin nintzen. Orduan ez nintzen konturatu, baina orain konturatzen naiz. Eta kulturzaletu nintzenez, nahi eta nahi ez, batuzaletu nintzen, eta orduan hantxe hasi nintzen, batua ikasten. Gainera, ekarri nahi dut gogora, oso irakasle onak izan nituen euskeran, bai Xabier Olarra eta bai Joseba Urteaga, biak, oso itzultzaile onak eta ezagunak. Eta haiek pasatzen zizkiguten, liburuak eta gogoan dut, Txillardegi eta Arantxaren Zergatik Panpox orduan irakurri nuen, eta hau izan zen, mundu bat deskubritzea. Eta gero, nahiz eta historia ikasi berriro erderaz, nik lagun artea eta, euskalduna topatzeko suerte izan nun, institutuan, lehen ez bezala, ze monjetan ikasita horrek eramaten zaitu, kalean ere lagunekin, euskaldunak izan da ere batzuk, gure artean erderaz egiten genuen, eta hori Hernanin, ni Hernanikoa naiz, oso gauza normala zan, gure garaian. Normalena hoixe zan. Eta esate dizuet, niretzako nik uste dut hor klik bat egon zala institutura iritsi nintzenean, eta, gainera, esate dizuet, ez nintzen iritsi igual euskera batura euskeraren bitartez, baizik eta kulturaren bitartez. Azken batean batua, euskeraren, instrumentu kulturala, baita, nire ustez. Eta gero ez dut aipatu gabe utzi nahi, niretzako importante izan dalako, nere alfabetizazio, prozesua edo bukatzeko eta ondo bukatzeko, AEKak izan zuen garrantzia ere. Ze irakaskuntza arautuan, erderaz aritzen nintzenez, ikasi, bueno, institutuan ikasten hasi nintzena, AEKan, bueno, bukatu. Hori sekula ez da bukatzen, galdu esperantza. Segitu beharko dezute, gu baina zaharragoak zaretenean ere ikasten, eta hori du ederra. Baina, bueno, nolabait esateko alfabetizatu erabat edo esateko bai, emakume hau alfabetizatuta dago, hori AEKaren zera izan zen. AEKaren bitartez egin nuen. Ikusten dut zuen kasuetan nahiko modu, esan dugu, naturalean edo, bueno, igual Arantxaren kasuan, bueno, sentitu zenun kontrakotasun bat, bueno, zuk ere aipatu duzu Patxi Altuna ere kanpainan zegoela, baina, bueno, orokorrean esan daiteke dudarik gabe sartu zatela batuaren munduan, ez? Baina gaur egun ikusten dugu batez ere, behar da arnasgune deitzen diren horietan, edo ni azkoitiarra naiz eta ikusten dut, badagoela halako, bueno, joera bat esateko eske batuan ni ez naiz ni sentitzen, nik holako gauzak entzuten ditut, edo jarri dizuet aurre adibide bat, Ondarruko Zapatu Azulen, kartel bat jarri zuten, babosuk ureta, ez dakit ulertzen dan, babosuk ureta, hau da, esango genukena, nola esango genuke, Jesus, erlejarioak uretara, edo, en fin, babosoak uretara, babosuk ureta. Eta badago joera bat, batutik ihes egiteko, eta halako, bueno, euskalkiaren edo norberaren herriko euskararen marka zeratzeko. Zuek hori zeren ondorio dala uste duzue, edo nola ze iritzi duzue horri buruz? Bueno, nola ez da horrenbeste denbora horretaz, aipamena behintzat, egin nuela Arantzazuko kongresuan. Nik uste dut gogoratu beharko genukela Mitxelenak hasieran zer esan zuen, euskara batua zertarako behar genuen. Eta esaten zuen batez ere, idatziaren barrutirako, eta idatziaren barrutian irakaskuntzarako eta ez horrenbeste literaturarako. Gero, Mitxelenak garai hartan 78an ez berak eta ez beste askok, pentsa ezin zuten, zorioneko errealitate bat etorri da, ez perfektu bat, ez da gutxiagorik ere, baina orduan genuna baino askoz gehiago, baditugu hedabideak, ahoz ere ari direnak, eta hedabide horietan zenbait momentutan, eta ez beti, zenbait momentutan hor ere behar da ahozko, eredu batu bat. Baina behar bada gentozen, historiatik gentozelako dana batera nahastu zaigu. Eredu batu bat, estandar bat, osatzea, garatzea, hizkuntzaren, nola esango nuke, estatus plangintza egitea, hau da, euskera, administraziora, hedabideetara, eskolan, maila guztietara, enpresa mundura, maila txikiagoan, baina hedatzea, eta badirudi azkenean euskara batua, hau da, aldaera estandarra besterik ez daukagula. Eta hori, inguruko hizkuntzei begiratzen baldin badiegu, ez da inon horrela izaten. Bizirik eta sano eta osasuntsu dauden hizkuntzatan badute aldaera estandar bat formala, erabilera formala eskatzen danean baliatzen dutena, eta badituzte beste mila aldaera, ez hain formala, lagun artekoa, ia irreberentea izan daitekena, etxekoa, eta badaude hizkuntzaren erregistroa esaten zaienak, eta guk horiek, ez dakit, pentsatu dugu berez biziko zirala, eta orduan momentu honetan ikusten dugu leku askotan, euskara galdu zan lekuetan, eta orain eskolari esker, bueno, ez dakit berreskuratzen edo behintzat, belaunaldi gazteek euskara ikasten duten leku horietan, hor, batua besterik ez dago, esan nahi dut aldaera estandarra eta ikusi beharko da horiek nola eman dezaiekegun beste erregistro bat balioko diena gelatik kanpo euskara erabili ahal izateko. Eta euskara, oraindik ere, hitz egiten den eta euskara bizirik dagoen lekuetan etorri zaigu ez euskalkiaren tokian tokiko hizkeraren errebindikazio hori. Baina berriro ere Mitxelenak, zer, idatzi zuen eta asko idatzi zuen soziolinguistikaren ikuspegitik, beti esate zuen, hain zuzen ere, garai hartan euskera batua ez, etxeko euskera nahi zutela, eta zeruko argiako eztabaida horietako baten, Mitxelenak erantzuten du esanaz, etxeko euskera ez da sekula erakutsiko eskolan, ez hemen eta ez inun. Etxeko euskera ahozkoa da, eta idatzira pasatzen garenean horrek beste erregistro bat dauka. Eta horrelako kartela jartzen direnean idatzian ari gara. Beste gauza bada esatea, aditz, laguntzailea igual ez da forma batua izango, igual hemengoa izango da. Lexikoan behar bada ez da forma zabalena erabiliko, forma igual erdal kutsua daukana ere erabiliko da. Baina babosoak horrela idaztea, gero baboso hitza bai edo ez, baina babosoak horrela idaztea da nere ustez gutxienekoa. Eta bestea da ahozko erregistroa, eta gauza asko ari gera nahasten. Eta ez da erreza, baina batuak balio du, balio duenerako, eta besteak askotan neri ez dit balio, bai balio dizu, behar duen funtziotarako. Eta landu behar duzu beste zerbait, eta aberastu, eta txisteak egin, eta dizerdit esan, eta erreibindikatu eredu hori, baina behar den momentutarako. Nere iritzia. Bai, nik uste dut, bai, guztiz ados nago. Nik uste dut, erregistroak eta zer den ahozkoa eta zer den idatzia, dena egin dugu halako autotune revolutum bat, eta oraingoz ez gerala gai, bereizteko noiz bat eta noiz bestea, noiz dan egokia, erregistro bat, noiz dan bestea, eta erregistroak ez ditugu bereizten ondo. Lehengoan ikusi nun, Twitterren, bazegoela hor nonbait, tabernaren batean kartel bat jarria, komuna hondatua egon nonbait, eta jarria zegoen. Izorrauta do, izorrauta esekin. Baina azpian jartzen zuen, elebitan baitzeon, azpian jartzen zuen, no funciona. Claro. Eta, joño, hor ze gertatzen da, euskerari eskatzen. Diogu erderari eskatzen ez diogun gauza bat, ze bestela, horren parekoa izango litzateke erderaz jartzea ez da jodio eta azpian ez dabil. Alegia, erderaz ondo bereizten duguna, euskeraz ez dugu oraindik ondo bereizten ikasi. Eta, bueno, bide horretan goaz, uste dut, arazoaz ohartu garela, garaiz. Eta konponbidean jarri behar dugula. Hor, niri iruditzen zait, batuaren lehia horretan, gertatu zan, ez zetozela bat jarrera politikoa eta hizkuntzarekiko jarrera. Momentu hartan, eskuinari, legokioke jarrera kultista bat eta ezkerrari jarrera populista bat. Baina aldrebes gertatu zen. Orduan, tradizio idatzia eta aldarrikatzen zuena ezkerra zan, eta eskuinak rebindikatzen zuen etxeko euskera hura. Orain ari gera gure onera etortzen. Orain ezkerra ari da jarrera populista batera heltzen hizkuntzan. Do, babu, osea, zuk hitz bat baldin badaukazu, eta hitz hori erabiltzen bada bakarrik auzo batean, tira. Orain, lortzen badezu hitz bat, bakarrik hango baserrian erabiltzen dana, hori jatorrena. Guztiok ulertzen duguna, ez. Bitxikeriak, bazterkeriak, orain ari gera normaltzen jarrera politikoa eta hizkuntzarekiko jarrera, hori da, besteak beste gertatzen ari zaiguna. Bai, eta iparraldean ere hori gertatu da, pixka bat, erakutsi da euskara batua, euskara, iparraldeko batuaren kontra etortzen zela, borroka linguistiko bat bezala presentatu da laurogeiko hamarkadan, behar ginuen hautatu bat edo bestea. Eta bat hautatzen bagenu, iparraldeko hautatzen bagenu etxekoia ginen, beraz, gainerat, bekaitzak eta ez genuen partekatu nahi gure altxorra Euskal Herri osoarekin, eta batua hartzen baginuen, besteentzat ginen, hegoaldekoak edo, borroka armatuaren aldekoak. Bazen holako, filiazio bat, egoera politikoaren eta hizkuntzaren artean. Gero egia da, 40 urte, azken 40 urtean gauzak asko aldatu direla ere, eta euskara batua ez dela orain presentatzen edo aurkezten, ez zaikula aurkezten, derrigorrezko hautu bat egin behar baginu bezala. Euskara batuaren zale amorratuek, izan dira, eta gauza asko entzun ditugu, gure iparraldeko euskara kiskil hortan hizkiatzen ginuelakoan, eta erran nahi dut, zaleek, erraiten den bezala ur sorta bat eman dute beren ardoan. Eta orain, ikusten da orokorrean, euskara batuak ere, euskalkietako, altxorrak bereganatzen dituela. Beraz, euskara batua ez da gehiago euskalki bat gehiago, euskara da. Euskara bilakatzen ari da, eta guk ditugun, zokokeriak, etxekoikeriak, bazterkeriak oro integratuak, suertatzen dira, eta ene ustez, hortara joanen da, hizkuntza erregistroak nahi baldin baditugu, idatziz ere, ezingo dugu beti, espainoletik hartu hitz bat, eta hitz hori iparralderat ere zabaldu, egin dugun bezala, orain gu ere hasiak gira, etxerat itzuli erraiteko, erraiten etxera bueltatzen iz. Eta boligrafoa hartzen dut, eta holako hitz asko baditugu, frantsesezko hitzak sartzen genituelarik horiek ez ziren egokiak, Bena, espainolezkoak hartzen ditugularik eta erabiltzen ditugularik, horiek egokiak dira, batuaren izenean. Ez, baina horiek ez horrek ez du zerikusirik batuarekin. Ez, bena, ez, beste kontu bat da. Beste kontu bat da, baina, batuaren ideiak hori eramaiten du berarekin. Bai. Eta hemen ez duzue senditzen, baina guk han senditzen dugu beste kultura batetakoak girelakoan ere denbora berean. Hortara joanez, hasi da iparraldean, moda bat, ez dakit nondik hasi den, judeo-kristaua den moda hori, baina orain euskaraz hutsak egiten dira. Eta hutsak dira, gehien bat,. Gure euskalkietan <laughs> erabiltzen ditugun hitzak edo joerak edo sintaxia horiek euskara batuarekin konparatuz huts bilakatzen direnak. Arrazoina dute egiteko, horren egitea, zenta euskara euskalkian edo iparraldeko euskara batua emeki desagertzen ari baita ere, adin klase oso bat desagertzen ari baita. Zenta 50 urtez gainekoek zuten euskara hori eramaiten, horiek ziren herriaren, euskararen, euskaldunaren irakurleak, eta horiek desagertzen ari dira, eta hazten ari den belaunaldi berriak hemengo eredua dauka berarekin. Beraz, dena ongi dabil gure lurraldean. Nire ustez, barkatu, Muin-muinean, dagoen kontua da, ez dakigula ondo batua zer den. Eta horregatik, erregistroak eta horrekin daukagu halako nahasmahas bat, eta baita zu hain esaten ari zinen horrekin ere. Oso ikuspegi estua izan dugu. Bai, bai. Emaiten diogu, batuari emaiten diogu, frantses hizkuntzan, gramatikan eta epaitzen dugun, ebazten ditugun gauzen karga berdina emaiten diogu. Hara, Baina ezin diogu hizkuntza ereduari leporatu bere ardura ez dana. Gogoan daukat orain dala denbora dexente, Koldo Izagirre ari omen zan idazten eleberri bat, eta hor portuko burua eta portuko langile bat batera hizketan ez dakit ze eztabaida zutela. Eta berak esan zuen, ez daukat arazorik esplikatzeko ze euskara erabiltzen duen Pasaiko portuko langileak. Oain, buruak ez da batuaren kontua, ez du sekulan euskara egin. Eta gure agintarien artean euskaraz egin duten batzuk helarazi dute etxean ikasitakoa heriotzaraino, tartean hobekuntzarik gabe. Gaztelerakin gertatzen ez dan bezala. Esan nahi dut, ez dala bakarrik eredu kontua, da sozio zera. Bai, soziolinguistika da azken batean. Aristokratak nola hitz egiten duten euskaraz, ba ez dakigu ze aristokrata euskaldunik ez dugu izan, orain dela ez dakit zenbat denbora. Eta txakurrekin baizik ez ziren Hori da, hori da. Orduan kontua ez da bakarrik hizkuntza ereduarena, baizik eta gure soziologiarena. Ba, behar bada 50 urte pasa ondoren eredu estandar aski garatu eta osatu bat baldin badugu, bada garaia orain, hainbat jenderen artean beste gauza hauek guztiak eztabaidatzeko eta ez dakit, zerbait, Bai, bai. Adibide bat jarriko dizuet. Neri askotan tokatu izan zait, azaltzea zergatik, batuan hobetsita dagoen edo estandarizatuta zergatik dagoen auto eta ez kotxe. Hori berrian, imagina bat aldiz. Ez zergatik? Iparraldean, Iparraldean bai, bai. kotxe ez dalako arrunta, ez da esaten. Erabiltzen Edo ez zan, ez hasi dakit. gira erabiltzen. Hasiko ziren, ez da? Hori da, Ez hasi zan. gira erabiltzen. Gaur egun bai. Bai, bai, orain bai. Eraman dugu, bueno, niretzako hori, bueno, pues hala gertatu da, baina hain zuzen hemen ulertzen zan auto eta automobil, hemengo jende zaharrak asko esaten zuen. Bai. Eta orduan, ipar eta hego bietarako balio zuen. Bueno, ba, ez dugu batzutan eskuzabaltasun hori ere falta izan zaigu. Nik askotan esplikatu behar izan dut, ez idatzi zazu auto, eta zergatik ez kotxe, hala esaten da, naturala da, ez dakit zer, bueno, baina, eredu nazional batean ari gara, egunkari nazional batean. Behar bada, zure herriko, ez dakit zer, aldizkari batean oso ondo dago, kotxe erabiltzea. Orduan, gauza horiek bereiztea, eta batez ere gauzak zergatik erabaki diren bezala, hori pixka bat sozializatu edo jendarteratu edo ez da oso ondo egin, edo ez dugu egin. Ez dut inorri bota kulpa hola, zea, hau denon arteko zera bada, ez? Baina, ulertzen duzunean zergatik auto bai berrian eta kotxe ez, gero ados egongo zara edo ez, baina ez duzu pentsatzen inoren kapritxo badanik edo gramatikoen ez dakit ze apeta. Eta gauzen zergatia ulertzea nik uste dut oso importantea dela, eta arrazoi guztia daukazu, soziolinguistika da, eta erregistro, lagun arteko erregistroa zergatik ez da, zea, zergatik galtzen ari da hitanoa, ba, bestea beste, fikzioan ez dalako landu ikus-entzunezkoetan. Behar adina. Eta bestela, erderazkoa da, tsunami bat da. Orduan horri nola egingo diogu aurre, hain gutxi izan da. Errezago da esatea batuaren ereduak ez du funtzionatzen, esatea baino nik ez dut hau nahiko menderatzen funtzionatu arazteko. Norbaitek esaten badu nik batuan ezin dut ondo hitz egin, neri nik errespetatuko dut. Ezintasuna berea da, ez hizkuntzarena. Nik ez dut hobeto idazten ezin dudalako, ez batuak uzten ez didalako. Akatsa mugak nereak dira, ez hizkuntzarenak. Eta zuk planteatzen duzuna da, edo tribuaren hizkera, edo nazioaren hizkera. Eta hori da batuarekin eman dugun pausoa. Bai, baina ondoko galdera da. Auto gutxitan ze nazio? Eta danak korrika. Baina tribua ala nazioa, hori da Ze azkenean. nazio? Den, bai. Ze nazio? Ondoko galdera da, ze nazio? Hor bakoitzak izango du bere irudia Ez, nazioarena. hizkuntzaren aldetik joan nahi dut. Ze Hizkuntzaren nazio? aldetik zazpi lurraldeena. Bai. Hoi da, hoi da. Bai, bai. Bai. Hoi da. Ados. Euskaldun guztien komunitatea deitu Bai. diezaiogun horrela, nahiago Ez goaz horretara, baina. Ez goaz horretara, itxaro. Ez dut uste. Ez, hori da, ere, masa kritikoa ez dugula egiten. Koldo Zuazok esan omen zuen, bueno, euskara batua ondo egin zala, baina sozializatu gaizki, ez? Zer egin beharko litzateke, bueno, pues, beti aipatzen den hori, ez? Hizkera informal hori, batasunean ere hizkera informala edukitzeko, ba, bueno, fikziorako edo, bueno, egunkaritarako, eta bar. Zertan huts egiten du? Soziologia horretan zer huts egiten du? Zergatik dago batuaren kontrako edo batua arrotz sentitzeko joera hori, gaur egun gazte gehienak euskaraz eskolatzen direnean hemen, ez? Hori egiten da pixka bat harrigarri, ez? Bai, gazte gehienak euskaraz eskolatzen dira, baina ikastola bakoitzak badu bere eskualdeko euskara du gero erabiltzen. Batua du hola kurtsoetan eta lekzioak emaitean, baina gero eguneroko harremanean ikastolaren baitan, lekuan lekuko euskara dute erabiltzen. Bai, baina pentsatzen dut gero Orokorrean. Idatzian batua Idatzian erabiliko batua, dela hori da. eta abar, ez? Batua gelditzen da, idatziko gauza bat bezala. Hau da, irakurtzea bezala edo euskaraz idaztea bezala, irakaslearen eta ikaslearen arteko gela deitzen den eremu hortan, hortara eskolari kantonatua. lotuegia behar bada, ez? Eskolari Behar bada eskolari utzi zaio hemen, hori da, utzi zaio asko, ardura gehiegi, ardura ardura asko, gehiegi, eta uste dut alde hortarik, behar ditakera behar bada, sendiarazi euskara ikasten duenari, euskara hori dela eskolan ikasten duena, batua hori dela, baina ere batu hortan, harago bat bezala dela, hori Xabier Leteren Nafarroa haragoa, ez, Bai, euskara ez, batua bai, haragoa, ireki bat, denak bere baitan dituela. Euskara batuaren eredua, aztertzen baldin bada, da beste euskalkien eredu berdina da gramatikalki eta gauza zonbait dira aldatzen eta batuak, batura. Eta uste dut hori dela falta, jende bakotxa ongi sendi dadin euskararen baitan. Nik nola nahi ere Arantxak esan duen, zerbait hartu nahiko nuke berriz. Errua ez dala ereduarena, errua norberarena dala, ez baldin baduzu behar beste, Bai. behar bezin ondo ezagutzen Zure edo. ganatu edo. Ta nik alde horretatik eta soziolinguistika hitza behin baino gehiagotan aipatu dugu, gogoratu nahi ditut, ikerketa soziolinguistikoetako emaitzak, zer esaten diguten. Egia da, 25 urtetik beherakoen artean, 16 eta 25, urte bitarte horietan, ehuneko, eta, ba, 74 edo badirela elebidunak, baina horietatik azkenengo datuek esaten dute ehuneko 56ik, horietatik erdiak baino gehiagok eskolan ikasi dute euskeraz. Beraz, etxean ez daukate. Horrek esan nahi du, familia sarerik ez dago, eta askotan, inguruko sarerik ere ez dago. Beraz, eta horietatik ehuneko 56 gutxienez esaten du, Askoz erosoago sentitzen dela gaztelaniaz euskaraz baino. Hor ez dago kapazidaderik eredu estandar horretatik beste erregistro informal, lagun artekoago, eta horiek azken batean izaten dira, ez dakit, norbanak, pertsona bakoitzak sortzen dituenak, baina bai talde batek, kuadrilla batek, idazle batek, hori da neri eskatzea ni ingelesez, moldatzen naiz gutxi gora bera. Moldatzen naiz kongresu batera joateko edo asko kostata artikulu bat idazteko. Neri ez eskatu entenditzeko askoz gutxiago hitz egiteko, serie baten edo bestean edo ez dakit nora joon, eta kalean hitz egiten dan hori. Eta horretaz jabetu egin behar dugu, ze aurrera pauso handia izan da, baina baditu bere mugak. Horregatik esaten nuen, horiei nola helarazi beste zerbait, eta hor Euskaltzaindiak edo maila akademiko formalak ez du egingo, hor asko dute, idazleek, gazte jendeak beste modu bateko, sorkuntza lana egin dezaketenak. Eta aldiz, euskera bizirik dagon herritan, nik esango nuke gazteak nahiko ondo moldatzen direla, eta Elisabetek aurkeztu zuen, Arantzazuko, azkenengo kongresuan komunikazio bat Azpeiti ingurukoak zian, ez da nola moldatzen diran, WhatsAppean eta ze eredu. Niretako hori oso egokia da, ez da, baina WhatsAppeko erabilera informal ez dakit zer horretan, ari dira asmatzen. Zer gertatzen da? Donostian, eta hori gertatzen da gazte askokin. Gehienak bizi dira inguruan, ehuneko elebidunak 40tik behera diran, hiri edo hiriburutan. Ta hor, errealitate horretan pentsatu behar dugu zer egin. Hor kontua ez da, eske batua hotza da, ortopedikoa da, plastikozkoa da ez. Batua da eredu bat nere iritziz oso ondo funtzionatzen duna, administrazioan, gauza formalak egin behar dituzunean, hedabideetan, artikulu serioak idatzi behar dituzunean, edo, albistegi bat aurkeztu behar duzunean. Eta gero, bestelako ereduak, erregistroak landu beharko dira edo ikusi beharko dugu noraino iritsi, nola zan? Babosuk, Babosuk ureta. Ureta, Ureta, bai. horretara iritsi gabe. Irenek, idatzi zuen orain dela gutxi Berrian, euskaltasun aktiboa behar dela, euskaldun osoak behar direla, eta hemen aipatu da, ez, arazo ez da batuarena, da zenbateraino dagoen hiztuna batuaren erabileran trebatua, ez? Baina, claro, gizartearen inertziak ez zaitu batua erabiltzera bultzatzen, edo behintzat batua registro batzuetatik aparte erabiltzera bultzatzen, ez? Orduan, nola lortu batua zabalago egitea, registro informalagoetara ere iristea, euskalkiak erabili behar dira horretarako, edo ez? Injustua da hori hola izatea, eh? Bai. Baina gaur egun ikusita gure egoera soziolinguistikoa zein dan eta bidea zein dan, sentitzen dut, baina, euskaldun jendeari eskatu behar zaio euskaldun aktiboa izatea, ze bestela, bai hegoaldean eta bai, iparraldean, erdaldun aktiboa zara. Euskera batuan egiten ez duzun guztia, erdera baturen batean egiten duzu, edo erdera, edo frantsesez, edo espainolez. Ez dago besterik. Zinema ikus entzun, musika entzun, literatura irakurri, informatu, berdin zait webgunetan, batuan egiten ez duzuna, beste batu batean egingo duzu. Euskara batuan egiten ez duzuna, beste batu batean egingo duzu. Orduan, ze gertatzen da, gu denok erdaldun aktibo eta pasiboa gera nahi gabe ere. Zu kaletik zoaz edo, telebista piztutzen duzu, pizten duzu, eta zer duzu? Erdera, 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 eta etengabe ari gera erderaz ikasten. Devolución en caliente ikasi dugu, nun ikasi dugu devolución en caliente esaten? Ez dugu inon ikasi, baina ikasi dugu, ezta? Ba, hori da makinaria bat erdera daukana eta euskerak ez daukana. Beraz, eta ondorioz, eta injustizia handi bada, behin Harkaitz Canok esan zuen inhumano deitu zion. Inhumano euskaldunoi eskatzen zaigun idazleei eta ari zala hau, idazleei buruz ari zala uste dut, baina irakurleei ere beste hainbeste gertatzen zaie. Ahalegin inhumano bat, ba, sentitzen dut, edo egiten dugu, edo esan dezagun, Beida, erdaldun izango gara, eta hau izan zan nere aiton amonen gauza bat. Ematen du erabateko egilea izaten ari naizela, eh? Baina uste dut, oraintxe dala momentua, erabakitzeko. Erabakitzeko ze hizkuntzatan bizi nahi dugun, Bai, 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 bai. Baina nori Eragin handia egin da, eta orain gazteak, pentsatzen dut, prest daudela egiteko. Batuarekin batera egin beharko dute neurri batean, eh? Ez du balio hemen esateak, batua ez da naturala. Orduan, naturala izango zaizu, erdara batua. Zuk aukeratu. Bai, bai, guztiz ados. Bai, eta hor, gazteak dira bero-bero gauza aldaketa horren egiteko guk ez bezala. Erraiten duten bezala bero-bero dira. Erran nahi dut ere, ez dela baitezpada batuaren hautua, da euskararen hautua. Bai, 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 dena bat baita. Uste dut hemendik aintzina, batua, hitza utzi beharko dugula bazterrerat eta euskara da orain. Zenta, euskara batuak, niretzat hori da, garrantzitsua euskara batuak bere baitan dauzka beste euskalki guztiak eta beste joera guztiak. Edo euskalkiak dauzka batuaren, ez dakit, da, pixka bat, mundu txikia eta mundu handia bezala biak inbrikatuak dira. Bai, ez dira bi mundu aparte, baizik, bueno, elkarren dena batera da, multzo bakar bat, eta euskara batuak egiten dugun horrek, iraun behar baldin badu, euskarak du iraunen azkenean, ororen buru, eta euskara anitzak, euskara biziak. Baina, euskara jakinik, badela eredu bat, erran dugun bezala, kazetaritzarako, telebistarako, eta telebistan ere ikusten dugu, emankizunak badira, eman dezagun, nik asko maite dut Gailurra Extrem eta hor, euskalki guztiak nahasten dira, falta da, iparraldeko kandidatu bat, eta hala da. Eta beste adibide bat emaiteko, euskararen, nola erran, euskararen harago hori bizirik ikusi duguna da Goenkale telesaila. Eta hori euskararen erabileraren aldetik bai hitanoa, bai, emakumeen euskara, bai, iparraldekoa ere, Manex pertsonaiarekin, bizkaikoa, gipuzkoa, sakoneko det, hori, eta horiek denak, telesail horretan ziren, 21 urtez ukan dugu eskura, behar bada, gure beste urratsetan, gure buruer, zilegitu ez diegun joera bat. Baina, euskara batuak momentu honetan betetzen ditu 50 urte. A ber, gaztelera batu zan orain dela mendeak, frantsesa batu zan orain dela mendeak. 500 urte. Orduan, teorian, euskaldun bakoitzak darama tripan, sabelean, hizkuntzalari bat, eta, bale, hola izango da, baina nik ez daukat. Eta baldin badaukat, lotan dago. Neri ez dit hitz egiten. Orduan, ez dakit nola esan, kontua da, bakoitzak egin dezala, egin behar duena eta denborak asentatuko du, ez da dana, ez dugu lortuko, ez dakit zenbat denboran, batua lortzeko, eta hor gaizki sozializatu esan duzu, baina ze gertatu zen? 78tik jaurlaritzak batua, konsagratu zuen arteko urte horietan, da mirari bat, euskaldunon artean mirari bat. Danak modu disiplinatuan Euskaltzaindiaren atzetik, pankarta altxata, eta gora Euskaltzaindia, eta orain H, eta orain gabe, eta orain N, eta orain B. Ikasi gendun zerotik idazten. Bale, guk egin dugu batua, baina hor dauden horiek egingo dute batuaren eta euskalkien arteko oreka. Baina denbora behar da, hizkuntza bizirik baldin bada. Bai. Bai, nik kezkatzen nauena da entzutea euskaldun gazteak. Esaten, eske batua, nik bi kasu ezagutu ditut. Batek itzuli zuen, Dorian Grayren erretratua, Oscar Wilderena, Azkoitiko euskerara, eta, bueno, niri ondo iruditzen zait, baina esan zuen, eske batua ez dut gustukoa, edo holako zerbait esan zuen. Beste batek berriz esan zuen, eske batua ni ez naiz ni. Eta, claro, Bai, emaiozu muxu bat, eta esaiozu beti ez, baina askotan denborakin gauzak ikasten dirala, eta beak ere ikasiko dula. Bueno, saiatu gea horretan. Bueno, hemen, emakumeen euskara batua da, zera izenburua. Claro, euskara batuaren historian emakumeek ez dute, behintzat historia ofizialan ez dute pisu handirik. Nik hemen aipatu ditut, historia horretan, aipatu ditut, bildu ditut, historia horretan nolabaiteko protagonismoa izan duten emakume batzuen izenak, ez? Maripaz Ziganda da lehenengo euskaltzain urgazlea, 1951an, Marian <clears throat> Minaberri, Jana Mari Malarin, Martxelin Arbelbide, Madalen Jaurigiberri, Etxelet eta Jone Forkada Baionako biltzarran izan ziren 1974an, ez ziren hor 8 gizon biltzen omen ziren ofizialki astero, baina bueno, horien inguruan baziren andereño, irakasle batzuk. 8 gizon horien emazteak. Danak emazteak ziren. Ez, kaso batean ez. Ezagutzen dudan, kaso bakarrean ez. Kaso, bueno, Jone Forkada, bai, besteak ez dakit. Julene Azpeitia 74an, urgazle izendatu zuten, Milagros Bidegain, Julia Berrojalbiz, Arantxa Idiazabal, Carmela Esnal, Pakita Arregi, Antoanela Lakarra eta Begoña Arregi 3 urte geroago, 77an, Libe Inese Altuna eta Miren Goñi 78an, izan ziren Arantzazun, Berrojalbiz eta Altuna ere bai, Tene Mujika Euskaltzain Ohorezko 75ean, Carmela Errotaetxe 79an, 83an Arantxa Urretabizkaia, Ana Maria Etxaide, Miren Azkarate eta Maria Pilar Lasarte Euskaltzain urgazle izendatu zintuzteten. Eta laurogeiko hamarkadan, Itziar Idiazabal eta Rosa Miren Pagola, 91an. Gero Natela Esturo eta Solome Gabunia 96an, Igone Etxeberria, Ana Toledo, Lourdes Oñederra, Pilar Etxeberria, eta Suzuko Ainhoa Tamura, Tokioarra, hori 96an. Bueno, gero hemen dauzkat, bueno, bueno, gaur egun, 29 euskaltzain, bueno, 24 euskaltzain oso zeate, uste dut, ohorezkoak beste 5, bueno, emerituak, barkatu, emerituak, barkatu. Eta horietatik 6 zeate emakumeak. Zu Miren, 92tik, Ana Toledo 2005etik, Aurelia Arkotxa 2007tik, Sagarero Aleman ere 2007tik, Lourdes Oñederra 2007tik, eta Miriam Urkia 2018tik. Bueno, hemen aipatu gabe utzi ditut urgazle zeaten beste batzuk ere. Eta zuei galdetu nahi nizuen, ez dakit, emakume moduan nola sentitu zeaten, mundu horretan lan egiten, adibidez zu Miren, bueno, lehenengo, euskaltzain oso izan zinen, sentitu zenun, ez dakit, emakume izateagatik tratu diferenterik edo normaltasunez izan zen izendapena? Nik uste, tratu diferenteena edo ordura arte burutik, pasatu ez zitzaidana, hain zuzen ere euskaltzain urgaz, oi, euskaltzain oso izendatu nindutenean, hedabideetatik etorri zitzaidala, ez erakundearen barrutik. Nik, Osea, ordura artekoa normaltasunez bizi izan zenuen Ni eta 77, 18an hasiko nintzen Xabier Mendigurenekin batera, irakasleen batzorde hau da, D ereduko, D tituluko azterketetako zeretan eta, 79a izango zen Xeber Altuben omenez kongresua egin zenean hasi nintzen lanak aurkezten, 80an gramatika batzordea sortu zanean han, hasieratik izan nintzen kide, 83an urgazle eta LEF batzordean, ardura dexentekoak izan nituen hurrengo urtetan, eta han, barne jardunaldiak egiten genitunean eta lanak aurkezten zenitunean normaltasun guztiarekin eztabaidak, gizonezko izan zein emakumezko izan berdin-berdin ziren. Eta izan zan horrela, ez dakit, izendapenaren berri izan eta hurrengo ordutan nik erabat arrotz sentitzen nintzen lehenengo emakumea, lehenengo emakumea, eta niretzat ilusioa ez zan lehenengo emakumea izatea, zan euskaltzain Euskaltzain oso oso izatea, euskaltzaindian lanean eramakilako urgazle moduan, 9 urte eta lehenagotik ere, eta ez nun oso ondo entenditzen. Eta gaur ere, oraindik begiratzen duzu igual adinaren kontua izango da, eta esaten duzu, bale, lehen emakumea. Esan du, bueno, lehen emakumea izateaz aparte igual zerbait merezimenduren bat edukiko nun. Eta gero ere gertatu izan zete, euskaltzain lehenengo emakumea, ja, bale, eta zertan lan egin dut, edo emakume izateatik. Orduan, barruko harremana beti izan da oso Naturaltasun bai. oso, ez. Zuk, Arantxa, ez zinen izan Arantzazun, baina zure bi lagun bai, ez, Ramon eta Ibon. Eta, Ramonek esaten du, baina Erlea aldizkarian argitaratu berri den elkarrizketan, esaten du, bueno, zuk esana dela Normaltasun oso sartu zintuztela taldean, lur taldean Arestikin, da hori baieztatzen duzu, ez? Edo, bueno, zu ere nolabait euskal kulturaren munduan eta batuaren munduan. Bai, hasiera hartan bai, nik ez nuen, nere kezka zan, ez nitzala nahiko eskolatua o nahiko ikasia besteekin alderatuz. Gazteago ere bazinen pixka bat, ez? Bueno, hilabete batzuk, Arestirekin gehiago, baina Ibonekin hilabete batzuk, Ramonekin urtebete, ez, adinkideak ginen. Hor ez zuen trabarik egin, azkenean, guk gustuko genituen idazleak asko ziran emakumeak. Adibidez, guk literatura frantsesa asko irakurtzen genuen, eta normala zan emakumeak idazleak izatea, ez zan beste gauza arraro bat. Gero bai, nik egiaztatzen dut, hor taldeko ez jakinena hori zan nere kezka. Gero ikusi nun nik banitula habilidade batzuk beraiek ez zituztenak, orduan agian hain ez jakina ez nintzen, baina orduan hola sentitzen nintzen. Gero gehiago etorri da emakumearena azpimarratze hori. Bai. Eta oro har kontsideratzen da literatura dala neutroa, literatura da gizonek egiten dutena. Eta guk egiten duguna da gauza berezi bat. Eta ni prest nago aitortzera nere literatura hormonatua dala. Nere hormonak eragiten diotela literaturari, nahiz eta gutxienez 20 urte holako hormonarik nere gorputzean ez dago. Baina beraiek ikuste dituzte eta zengo deu. Baina nik hori onartzen dut, baldin eta beraiek onartzen badute, beraien literatura ere hormonatua dala. Bai. Orduan danak egiten badugu literatura hormonatua, ni konforme. Baina haiena hormonatua ez. Eta neri hormonatua, hori da, orain hori gertatzen zait. Askotan aipatzen dena da orain gorputza, ez? Orain idazle berrietan da, Uxue Alberdiren kasuan, da Eider Rodriguezen bat, gorputzetik idazten dala, eta hori, badirudi hori emakumeek egiten dezuela, edo, baina, o igual gizonezkoena ez da ikusten, o gorputza... Emakumea da izaki erlatiboa, universala, absolutua eta 0 gradukoa gizona baita. Gu gea markatuak. Bai. Arima huts eta Zuek ez ez dakazute gorputzik ez edo. gorputzik, ez hormonik, ez ezer. Gorputzaren Zuek zarete gainetik izaki gaude, ez da. Ez dakit, ektoplasma batzuk. Baina egia da. Barkatuko karikatura, Bai, eske baina horrela funtzionatu du, bitxia da. Kultura universalak, Bai, bai. Bai, baina egia da. Oaintxu arte, Bai. oaintxu arte, zuk esan duzu, ni ez nintzen jabetzen, gero konturatu nintzen, eta, Marguerite ez dakit, Duras, eta irakurriko zenuten, eta ez zinaten konturatzen, oain seguru konturatzen zea gehiago. Zu, bueno, pentsa ze ona, ze meritu, lehen, euskaltzain osoa izan zarela. Esan nahi dut, eske, holako, ez euskaltzaindian bakarrik, literaturan, euskalgintzan, kazetaritzan, leku guztietan horixe gertatzen da. Iristen diran emakume batzuk, eta iristen baitira bakan batzuk, horiek markaz fuerakoak dira. Eta zuek hirurak, halakoxea zeate. Baina gizonetan ze pasatzen da? Markaz fuerakoak daudela, eta markaz fuerakoak ez diren asko ere, bai. Emakumeak markaz fuerakoak ez baldin badira, bikainak, ederrak, beren zea arloan, langile zoragarriak eta apartak ez baldin badira, ez dira iristen. Eta gizona bai, hori da aldea. Hormonak hormona, eta Eider Rodriguez ari da prestatzen lan bat, gorputza eta emakumea eta ez dakit zer. Jakinen argitaratu behar du eta liburuxka bat ere atera behar dute. Eta egin dizkigu elkarrizketak hainbat idazlei. Eta halako batean galdetzen dizu. Eta zure gorputzak zer dio idazten ari zeanean? Esan nion, ni idazten ari naizenean ez de gorputzik, esan nion. Momentuan bururatu zitzaidana. Baina bai, kezka hori badago, baina, feminismoak oro har, gorputzarekiko kezka nabarmenagoa du orain duela 40 urte. Baina gorputzarena, ba, nik esan nion, nik ez dut gorputzik idazten dut. Bai, baina behar bada, emazteak, gorputzarena ekarri du literaturarat,. Eman dezagun iparraldean, txoke bat izan da, hasi girelarik gure belaunaldikoak euskaraz idazten. APCen eta notableen mundu bat baitzen, eta hor gorputza ez zen, hor espiritua zen, jainkoarekin komunikazio zuzenean. Eta beraz hasi girelarik, egiazki gorputza, hilerokoak aipatzen eta holako gauza, eta gero nik aipatu dut ere homosexualitatea hori ere ez zen oso ongi ikusia denbora haietan. Erran nahi dut, hori ekarri dugula, eta euskal literaturarat, iparraldeko Maiatzen inguruan gehien bat, hori egin dugu. Eta uste dut hor konturatu girela ere, hor euskararekin lotuko dugu, hor konturatu girela, nola emaztearen gorputzaren inguruko hitzak zoin apalesgarriak edo despektiboak ziren. Beti ziren laidoak. Ara, eta ene ehunez ehun bazken, galde egiten nuen, eskatzen nion eta Euskaltzaindiari lan bat egiteko, emakumeok euskaraz, gogotik eta gure gorputzaren errespetuz idatzi ahal izateko hiztegi berri bat, asmatzeko eta beste. Hortan ari gira zonbait azken denbora hauetan terminologia batzordean eta ari dira. Erran nahi dut, emazteen euskal literaturaren larat hurbiltzeak gauza zonbait aldatu dituela. Gero beti gelditzen da emakumearen, nola erran, izen hori literatura eta emakumea, euskara batua eta emakumea, baina beste hizkuntzetan ere gauza bera da, eman dezagun Frantzian ere, harritu zirazu Euskaltzaindian sartu zirelarik, prentsak eta nola hartu zuen, baina Marguerite Yourcenar sartu zelarik, Akademia Frantses hortan. Ba, akademian sartzea, ba. Zen, Frantziako intelektualak berezi ziren bi taldetan, alde edo aurka. Eta ez, oraindik ere, badira hizkuntzak, ez dute, irudikatzen edo kontzebitzen ahal, emakumea sortzaile izan daitekela, idazle izan daitekela, eta abar. Hori euskara munduan, behar bada, euskara batuaren eredu zabalago egiten ari giren horri esker, hori pixka bat pasatua da. Badira oraindik blokajeak, hizkuntza mailan eta, baina orokorki, gauzak aldatuak dira hor, azken 40 urte hauetan. Eta gaur Literaturan bertan, barkatu. Literaturan, Literaturan bertan, Literaturan nahi du, bai. Orain Durango atarian dugu, urtero, deskuiduan, 6 emakumezko idazleren liburuak aurkezten badira, gazteak eta badira, beti aipatzen da, booma, emakumeen literaturaren booma. Eta 6 dira. Bai. Hori zer da? Hori da, eztanda txikia da, baina, dena inagosten. Baina oraindik harritu egiten gara, eta, bueno, Pipi, zenbat, zerrenda egin ote dituzu zuk, eta kontatu ezkero, gizonen lanak eta emakumeen lanak zenbat izaten diren, hori kuantitatiboa da, hori ez da sentitzia edo ez sentitzia ez dakit nola. Bai, bertsolaritzan ere antzeko zerbait gertatzen ari da, ez da? Beste. Kanona, hala ere, literaturan arra da. Hori da. Bai, bai, horixe, Bai. horixe. Bai, bai. Publikatzera iristeak ez du esan nahi gizonek hobeto idazten dutela esan nahi du publikatzera iristen direla. Uste dut, empiriko, jarri behar dugula. Esan nahi dut, zergatik ez dute gehiago publikatzen, ez argitaratzen, emakumeek, emazteek, zergatik ez dute gehiago argitaratzen. Zergatik, esate baterako, liburu bat idatzi duten emakumeen kopurua oso handia da, bat bakarra. Bai, bai. Bai. Gero ez dute segitzen, ze pasatu da, ze gertatu da hor tarte hortan. Bai. Ba, gertatu da, literatura ez dala bizibide, behar dezula beste lanbide bat bizi ahal izateko, eta horrek denbora eskatzen du, Virginia Woolfen gizona hil zanetik, bukatu zaizkigu mezenas, hola, era hortakoak, eta gero lanbide bat baldin badaukazu zure bizibidea, en fin, ordaintzeko, eta gero norbait zaintzeko. Baldin badaukazu, literaturari gelditzen zaion denbora oso txikia dela. Baina ematuko da literatura, ze nola, honek ez duen dirurik ematen. Eta nola gero eta garrantzi gutxiago daukan gizartearentzat, orain hemendik aurrera gizonak egingo dituzte gauza importanteagoak. Eta utziko digute guri literatura. Bai, Ibai esaten du euskera, euskal literatura berandu iritsi dela, osea, euskal literatura loratu dala edo kalitate hartu duela, literatura garrantzi galtzen ari danean, Claro, ez? Eta bai. horren barruan emakumeen literatura ere bide bera egiten ari da. Bai. Bueno, ondo, Bai, ez? Ikusten ahal da, bai. Bueno, amaitzeko gai bat, aipatu nahi nuke behintzat hitanoarena, ez? Aipatu, bueno, zuei bidali dizuedan galdetegian edo aipatu dut, eta ez dakit, nik txikitatik, hitanoa gertu sentitu dut Azkoitian, baina, konturatzen naiz ez dula bide handia egin batuaren munduan eta herri edo zona batzuetatik aparte, ez, Itxarok esan dit, ba, Ipar Euskal Herrian bizirik dagoela, baina Hego Euskal Herrian leku jakin batzuetan ez. Eta horretaz aparte beti kezka bat sortu zait, askotan, hitano erabili dudanean, erabili dudalako askoz erosoago mutilen artean, gizonezkoen artean, emakumeen artean baino ez. Eta orduan, halako izan duen erabileragatik eta izan duen bilakaeragatik, ez berez hitanoa matxista dalako, baina batzuetan erabilera matxista ez ote dan izaten, edo ez ote duen sortzen erabilera horrek halako giro, mutil giro bat batzutan emakumeak kanpoan uzten dituena. Zuek hori nola bizitzen duzue edo, ze esperientzia duzue, hitanoarekin? Nik hitanoa egunero erabiltzen dut. Eta normaltasun osoz, Eta normaltasun osoz. Eta gainerat beste forma batekin, familian eta eman dezagun alabari eta, bilobari, xuka iniz. Beste aditzaren, joskera bat da, erabilpen bat gehiago. Esan nahi dut, alokutiboa erabiltzen dugula Eta berdin, betidanik. Berdin gizonezko zein emakumezko. Bai. Baina, ez nornahirekin. Bai, eman noski. dezagun Amikuzen, baina Amikuzeko euskaratik etortzen bainaiz, Iñaki Caminok hain handizki aztertu duena, gure amaren, elkarrizketak ere badira bere liburuan. Eta guk gure artean, bai, mutil eta bai neskak, hitanoan ari gira, eta umeekin xuka, amaekin xuka, aitaekin bistan dena zuka, aitaekin eta apezaekin zuka. Beraz, nahi dut, badirela, mailak, aditzaren erabiltzeko, eta horien, ezagun gira txikitatik, kasik, instintiboki ikasi ditugu, baina jan nahi dut, auzoan eta denetan erabiltzen zien, forma horiek. Baina garaziko batekin xukaiko gira, baina baigorriko batekin sekulan ez dugu hitanoa erabiliko, zenta haientzat hitanoa, sozialki maila apalenekoa baita, buhameek eta agotek zuten, hitanoa erabiltzen. Eta pixka bat gu Amikuzeko, gu gira ari gira eta mugan gira hor eta muga linguistikoan gira, gu pixka bat buhameak bezala gira, edo jende ez hain, etxeko jaun eta etxeko andere. Jan nahi dut, hitanoa erabiltzea badago, zuk aipatzen duzun arrisku hori badu, gizonezkoek, gehiago erabiltzen dutela eta, gehiago, ongi ikusia dela, hori, eta, gailurra ekstremen ongi ageri da. Ibon Gaztañazpi gizonezkoekin, toka mintzo da, baina, neskekin ez da sekulan noka mintzatuko. Eta hor, bueno, nik so egiten dut hizkuntza aldetik, Bai, horregatik ez da berez. Lehiak ere interesatzen nau, baina. Bai. Egan nahi dut, ez dugula nor nahirekin, eta, nola ez den pasatu, euskara batua deitzen dugun hortarat? Uste dut euskara batuaren helburuetarik bat izan dela lehenik funtzionalitatea, eta gero erresa izaitea ikasteko eta irakasteko. Gero euskara batua ikasi duenak nahi badu, ikasten ahal du, to eta noa. Eta egia da hori gertatzen ari dela, bereziki noari buruz, nokari buruz, talde feministetan, edo Euskal Herriko lesbiana taldeetan, gero eta gehiago erabiltzen da noka, pixka bat, eredu orokorrari desberdintzeko bezala. Eta aldarrikatzen da hor, emakumetasuna eta aditzaren bitartez. Gauza ederragorik ez da. Erregistroa ez aritu gara lehen, lagun arteko erregistroa zer da ba, eta no ez bada. Erregistroa erdi egina dugu. Pixka bat modernizatu beharko zenukete gazteek. Bai, belaunaldi bakoitzak dauka bere zera, ez? Bere hizkera, gazte hizkera. Baina aitanoa egina dago. Eta orain planteatu duzun galderari erantzunez, nere ustez, hizkuntzan gauza guztietan gertatzen dan bezala, hizkuntzan bertan ez dago haserre. Ez, berez ez da. Diskursoak dira, edo nola erabiltzen diran, edo hor dago gakoa. Ni batzutan ikusi izan dut, nik ikusi izan dut, ba hori, ba, eman dezagun bilera batean, hiru, ba, ez dakit, bost emakume eta bi gizon. Eta halako batean gizonak pa, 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 eta esatezu, eta gu hemen zer gea, ba, harrizkoak edo gatzezkoak edo, eta bilera erdian, eta nik uste dut gauza horiek bai deserosotasuna sortzen dutela, baina bestela aitanoa esaten dut, nik uste dut bultzatu behar dela dudio, eh? Baina nik uste hor, esaten dezunean, bi gizonezko eta beraien artean horrela hasten direla, hitanoak asko dauka, erabilera arauak eta horrek, gizarte, igual, gizonek emakumeari edo mutilek neskei, noka egitea ez da, hor ere beraiek ikasi duten hitanoaren erabilera, ez dakit, gizarte arau horietan, ba, behar bada ez dago, emakumeei horrela egitea. Bai. Oso Bai, eta hori hori lekuz kanpo, ikusten, baina bilera formal batean, eh? Gure Bai. kasuan nik ez dut sekula ika egin, ez etxian, ez, inun. Eta, euskerak duen niretzat gaitasun bat, da generoari ez diola ematen adibidez gazteleraren garrantzia. Zentzu horretan ingelesen pareko gera. Eta nik hori asko eskertzen dut. Eta literaturan joko handia ematen dizu, zergatik kontakizun oso bat egin dezakezu, zehaztu gabe, Bai, ze ze generotakoa da. Eta nik hori izugarri estimatzen dut. Eta ez dut ikasi nahi izan, ez noka eta ez ezer, hain zuzen bereizten ditulako. Eta nik eskertzen dut asko, ambiguedade hori. Adibidez, lanik handiena euskaraz idatzitako liburu bat, itzultzerakoan gaztelerara generoak planteatzen du. Zuk esatezu, haurra daramat eskutik eta esan behar duzu, haurra Mutila, neska da. Eta inungo logikarik gabe. Osea, el colchón, el jergón, La mesa. El colchón, el jergón, la cama. A ber, Non daukaten ikasi egin behar da. Alemanez bezala, zergatikan ez da gauzak neutroa eta bestia, ez, ez du logikarik generoarenak. Eta euskarak ez du hori, eta iruditzen zait, guau, bentaja handi bat. Bueno, baina adierazkortasun bat ere ematen du. Bai, niri arrotza egiten zait. Oraintxe, ari naiz irakurtzen Harkaitz Canoren azken liburua, 90 orrialde edo hola daramazkit, eta hor, mutilak beraien artean ika egiten dute bai. Bai, niri bertsolari baten alabak, Azpeitiko bertsolari ezagun baten alabak esan zidan, ba, umeak dauzka, bat mutila bestea neska, umeari oso normala atatzen zaiola ika hitz egitea, eta alabari nahi dio ika hitz egin da ez zaio ateratzen. Orduan hor badago, baina, claro, esan duguna, ez da ikatanoaren kontua da, erabileraren edo Bai. Norekin eta nola erabiltzen den. Bai. Orduan, bueno. Baina baliabide bat gehiago izan daiteke, eman dezagun literaturako eta baliabide zinez. Enetzat nik oso ederra atemaiten dut. Euskal aditza enetzat monumentu bat da, baina, hitanoa alokatiboa barnean da enetzat, bai. Ni sartzen naiz bertan, bai. Bueno, ikuspegi diferenteak daude horretan behintzat, ez? Eta, bueno, ulertzen dut Arantxak esaten duna ere, ez? Ba, bueno, galera bat ere badakar, hitanoaren erabilera. Bueno, ez dakit galderarik o komentariorik badazuen, edo gosea handiagoa dan. <laughs> Jakin mina baino. Bueno, ba, eskerrik asko eta bai, esan, bai. Galderekin tartea baldin badago. Bai. Asko komentario dituzu eta nik badaukat bat buruan eta, bueno, ba, bai, esan gabe geratuko. Hasieran nolabait iruditu zait bi gai, nahastu egin, dituzuela edo, bueno, guztiak ziren interesgarriak eta baina euskalken eta euskera batuaren artekoa eta euskara batuaren erregistro formala eta beste erregistro kalekoaren artekoa. Bi gauza iruditzen zaizkit desberdinak direla. Eta, claro, nik imagina dezaket euskalkirik gabeko Euskal Herri bat. Baina nekez imagina dezaket Euskal Herri euskaldun bat erregistro, kaleko, slang hori gabe. Claro, orain aipatzen duzu hikarena, claro, hikarena baldin bada konponbidea, lehen beste Ez bat Ez da bakarrik. Ez dago masa kritikorik hori modu naturalean erreproduzitzeko. Orduan, berez hori baldin bada aterabidea, hori eduki behar duzu ikastoletan, eduki behar duzu komunikabideetan, eduki behar duzu, eta iruditzen zait hori ez dala errealitatea. Guk ez dugu ikasi hitz egiten. Osea, ikastolan ikasi ez, eta nire alabek ez dute hika. Ez, nik ez dut planteatu ika noa soluzio bezala, ez, besterik gabe, soluzio bat, ez. nire kezka zan beste bide bat zijoan, ez? Euskarak ez dauka gaitasunik slang bat sortzeko modu naturalean. Edo pentsatzen duzu, eta lan egiten duzu horren alde, eta ez dakit nola, horretarako daude adituak, edo bestela ez da sortuko. Eta hika baldin bada konponbidea, hori landu behar duzu maila guztietan. Eta hori ja, dagoeneko uste dut ez dugu egiten, eta erabaki genuen hori ez egiteko, orduan hori ez da konponbidea, beste bat izan beharko du. Gazte argotaren kontua hori da. Gazteek berek asmatzen dutela kale kantoietan. Eta Euskal Herrian ze gertatzen da, euskerak ez daukala nahiko bizi indarrik hori hola berez eta zenez edozein hizkuntzatan egiten dan bezala egiteko. Hor dago koxka. Eta orduan, ze pasatzen da? Horregatik egiten den nik dei hori euskaltasun aktiboaren aldekoa, nahiz eta alferrikakoa izan liteken edo esango diazute hori ez da sekula gertatzen edo soziolinguistiketan holako gaietan adituak esango diate, ba hori ez da gertatzen. Ba orduan zer egingo dugu? Lehen ez dut esan, gainera, instituzioen aldetik eta ETBren aldetik hor badute egitea orain egiten duten baino gehiago. Ez dut, esate baterako eskolari ezin zaio eskatu ez lantzeko, ez da bere alorra. Ez da bere alorra, ezinezkoa da, ez dagokio. Orduan, hori zeinek egin behar du. Hori, esate dizuet, gazteek berek, kale kantoietan, eta hor ez baldin ezin bada, zer egingo dugu? Ba, hasteko, nere ustez, ETBn fikzioa jarri euskeraz. Berdin zait, euskaraz sortua den, berdin zait ez, egin behar da, euskarazkoa sortu eta itzuli. Bilak, dena behar baitugu. Eta horretan dirua jarri behar da, sentitzen dut. Ez dakit nondikan atera beharko dan. Ba, ETB, gaztelania batuak ez du behar, Eusko Jaurlaritzaren dirua. Baina euskerak behar du, ETB bin gastatzen den diruaren parte bat, ETB batera joango balitz, edo beste modelo bat, beste eredu bat asmatuko balitz, igual hemen dauden gazte hauek ikusiko lukete ETB bat ikusten duten baino gehiago. Eta espainolez, un poquito de por favor, jendeak nola ikasi zun? Nun ikasi zun? Ba, telesail batean. Telebista espainoleko telebista batek zabaldu zuen esa molde hori. Eta hola gauza guztiekin. Guk bizi indar nahikoa normala ez daukagu. Behar dugu dena, behar dugu ez, behar dugu, erregistroak, behar ditugu euskalkiak, dena behar dugu. Eta batu zabalago bat. Eta hori nola egiten da nik ez dakit, Baina, ahalegin guztiak gutxi izango direla, hori oso garbi dago. Gero, badira saiakerak, hor eta slang edo argotari buruz. Argian Mikel Azumendik egin zuen halako zerrenda luze bat, eta ere Asiskok. Asisko, Egin du halako bilduma bat. Baina horiek ez dira zabalduak, ez dira egia. Itxaro. Eta ikastola bakoitzean behar litake holako bi liburu ere behar litezke. Egunkarian lan egin dugunok eta Berrian lan egin dugunok, joan gea biltzen, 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 biltzen. Jakingo bazenu Zuek ere, zenbat gauza zuek ere. Asiskorenak kopiatuta eta han da hemen eta Olariagak eta Estilo bestea. liburuan Dena, eta dena jaso, dena jaso, dena jaso. Baina hor dazkagu. Sozializatu Sozializatu gabe, Sozializatu gabe, eta egunkari baten bitartez hori ezin da sozializatu, hori fikzioaren bitartez sozializatu behar da. Batez ere ikus-entzunezkoetan. Eta Bai, gehiago ikus-entzunezkoetan, idatzizkoan baino gure denboretan, bai. Bueno, ikusi, eta horretaz aparte, nik ez dakit, gaurko, edukiak banatzeko bide berri horiek, ze beste konstante bada telebista ere egunetik egunera gutxiago ikusten da, ez gaztelaniaz eta ez beste hizkuntza baten. Orduan, bueno, ba, horko, ba, labairu egiten ari dan bota bada, eta, ez dakit, horrelako saioak beharko dute gehiago pentsatu, beste komunikatzeko askotan sakelekoa edo antzeko gailu horiek hartuta. Bide horretatik zer hedatu liteken. Bai, literatura alde horretatik zaharkituta gelditzen da. Bai. Bai, horregatik aipatzen ditut ikus-entzunezkoak, ez baitakit gero horiek zer nola mamituko diren. Izango dira, ez dakit, YouTubeko kanalak edo auskalo zer, Badira jadanik YouTuberrak euskaraz. Bai. Bai, Txapelketak egiten ditu Euskadi Gazteak eta. Bai. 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 Bueno, ba, honaino iritsi gea, eskerrik asko eta Eskerrik asko. Egun arte. Eskerrik asko.